Egun on guztioi, bideo honen bidez, azalduko dizuet, gure kurridiren bat hori ubidearen lehenengo moduluan zer egin behar dugun, bale? Kasu honetan, geuk ebaluazioari buruz egingo dugu, beraz, bideo edo gure moduluak ebaluazioari buruz izango dira. Lehen bizi sartu behar gara ezigunean, eta mi informazion, gure formakuntzan, ikusi dugunez, jartzen dit, konsultar mis cursos de Moodle edo horrelako zer. Eta hemen baukat, bat ubidea. Sartzen bazarete, sarreran, badira galdetegi batzuk, irakurgai batzuk, batez be, aldez aurretik zer dakizuen baloratzeko. Eta gero amaieran ikusteko zer ikasi duzuen, eta bai. Eta gero, lehenengo moduloan, hemen badukagu teoria pixka bat, eta aukiak pixka bat, ebaluazioari buruz, eta ebaluazioaren faseak eta hori buruz, eta gero, zeregina edo igotzeko lekua, pasan urtean bezala. Orduan honetan, zer eskatzen digu? Lehen bizi, portfolio digital bat egin behar duzuen. Nahi duzuen plataforma digitalarekin. Ni adibidez, jenarirekin egin dut, baina egin dezakezue Google Sites, Blogger, Canva. Ezin duzu erabili Excel edo Drive-eko dokumentuak edo kalkulu horriak, horiek bai jartzen duela. Eta ere esaten du, partekatu nahi baldin baduzuela, copyrighten movida hori jarri behar duzuela, Creative Commonsekin. Zer eskatzen digu portfolioan, edo zer egon behar da portfolioan, azala, aurkezpena eta atal bat zer egin bakoitzarekin. Modulo bakoitzarekin, atal bat. Eta lehenengo modulo honetan edo lehenengo zer egin honetan zer eskatzen digu, jarri behar dugula, portfolioa sortu behar dugu, lehen biziko azala eta aurkezpenarekin, gero ere lehenengo zer egina da, hartzea ikasegoera bat, nik adibidez hartu dut historiako ikasegoera bat, orain dela gutxi emandako bat, eta hori buruz ze ebaluazio edo hori buruz ebaluazio esnorketa bat egitea. Zein izan diren ebaluazioaren izaera eta faseak, zein izan den atzera elikadura, eta ze tresnak erabili ditugun. Hemen jartzen digu adibide bat, hori aurkezpen horretan, horren ikusiko dugula edo estartuko dugula. Eta, bakarrik kontuan izateko, sortzen duzuen portfolioa publikoa izan behar dela, gero zuzentzaileak zuzendu ahal izateko, bestela ezin izango dira sartu, adibide honetan esaten digu ebaluazio hezitzailea, eta jartzen digu, kontuan hartzeko, jarri behar dugu, hartutako ikasegoeraren, ze izaera izan duen, ze faseak, ze atzera elikadura, eta, hemen azaltzen du pixka bat gauza bakoitza zer den, Ez noa txapandira ematera, banoa nire adibideekin, venga. Nik adibidez hemen sortu dut azala bat, eskatzen zuen bezala, alainen portfolio digitala, gero aurkezpen txiki bat, non azaltzen dut, nor naizen eta zein den portfolio honen helburua, gero aurkibidea, badago oraindik guztia bete gabez egingo dut kurtsoa egan ahala sortuko ditut gauza guztiak, eta gero lehenengo moduluan. Nik hemen jarri dut atal hauek. Alde batetik jarri dut nire ikasegoeraren azalpena, zein den, lehen hezkuntzako 6. mailako ikasleak gure historia aztertzen ikasegoera burutzen ari direla, eta horretarako hartu dut ebaluazio irizpide bat, kontuan hartzeko, eta ze kompetentzia espezifikoei dagoen zuzenduta, barkatu, atxerren izela. Gero, izaeran, zer jarri behar dugu? Izaera izan behar dela, etengabekoa, pertsonalizatua, kooperatiboa eta kompetentziala, Eta bakoitza, ze ezaugarriak dituen, gutxi gora bera, Faseak, beti bezala baudela, hasierako fasea, ikusteko horri ikuspuntuak, gero formatiboa dela, jarraia dela,
eta azkenik sumatiboa, bai? Jakin behar dugu amaieran zer ikasi duen edo zer lortu dugun ikasegora horrekin. Gero, atzera likadura, hau da gurpila bat eta nola egiten den, azaltzen du ere hemen, pizka bat, gora igual dibidean ere azaltzen zuen, eta horri buruzko azalpenak eman behar dituzue zuen ikasegoerarekin pizkat, bale? Edo zuen ikasegoeran oinarrituta. Eta ni gero jarri ditut, ze tresnak erabili ditudan, bale? Ebaluatzeko. Adibidez, heteroebaluazioa ebaluatzeko, ni jarri dut ikasleak presio geniali bat egin dutela, eta hori da ebaluatuko dena, edo hori hartuko dela referentziatzat ebaluatzeko. Gero autoebaluazioa egiteko izan dute pare bat Google Forms eta ikusteko beraien ikasketak zeintzuk izan diren, eta gero koebaluazioak errotarako erabili ditut, jolasak eta bar. Eurek jakiteko zenbat ikasi duten. Eta gutxi gora bera bakarrik da hori egitea, lehenengo atalean. Beraz, ikusten duzuen bezala, ez da inbesterako, ez da? Venga, beste bat arte.